Kaixo, Nixaberru Jamio naiz. Jakingo zuten bezala, horretako beste lau gaztekin batian 6 urte terdiko kartzela zigorra izan du naiz zigortua, kondenatua. Oso garri sententzian bertan esaten zuen bezala, gure lan politikoa batikan izan du beha zigortuak. Zigor hau, epai hau, torturapean egindako autoinkulpazioetan bakarrikan oinarritu da. Eta, bueno, azken finean gu zigortu gaituzte gazte mugimenduan indegun lanangatik, segiko kidegatik izateagatik izan dugu kondenatuak. Eta, bueno, azken Arkaitzek Maitaneetanik erabaki dugu guzti horrengatikan iruditzen zaigu ematia deun erantzuniko bena gure lan politiko horrekin aurra jarraitzea dela eta horretikan erabaki dugu iskutatzea. Beste alde batetik da bukatzeko eskarrak eman nahi dizkilegu azkeneko aste eta hilabetietan babesa eman diguten persona guztiei di eta bereziki behaien etxeko batiak ireki dizkiguten famili desberdini. Besteik ez, animo eta aurregatik.